Martin Txiki eta Basa jaunak. Behin batean, aspaldi, Martin Txiki izeneko mutil bizkor bat Aralar inguruko herri batean bizi zen. Egun batean, amak inguruko mendietan erraldoi batzuk bizi zirela kontatu zion. Basa jaunek ogi goxo-goxoa jaten zuten garia zutelako, baina gizakiek ordea ez zuten ogia ezagutzen. Egun batean, Martin Txiki etxeko atarian eseri eta pentsatzen hasi zen. Basa jaunei garia lapurtu behar diet. Guk ere ogia jateko. Eta badakit nola. Etxera sartu eta aitaren abarka jantzi zituen. Abarkak handi-handia gelditzen zitzaizkion. Abarka jantzita, mendira igo eta hantxe garia pilatzen eta kantari zegoen Basa jaun itsusi bat ikusi zuen. Hostoa erortzean, gariaren. Basa jaun itsusiak Martin Txiki ikusi zuenean haserretu zen. Zer egiten duzu hemen? Ni, zu baino salto handiagoa egiteko gai naizela ari naiz pentsatzen. Ja. Martin Txikik apostu egin zion Basa jauni. Basa jaunak indarra hartu eta gari piloaren gainetik salto ikaragarri handia egin zuen. Ondoren, Martin Txikiren txanda izan zen. Martin Txikik salto txiki bat eman zuen eta gari piloaren erdian erori zen. Gari piloan erortzean, gari ale batzuk sartu zitzaizkion abarka barruan. Basa jauna barrez hasi zen. Ja. Martin Txiki isil-isilik eta burumakur joan zen, baina urrundu zenean aurpegi aldatu eta garrasi egin zuen. Garia lortu dut! Basa jaunak Martin Txiki engainatu zituela konturatu zirenean, bere atzetik joan ziren mendian behera. Martin Txiki korrika jetzi zen herrira, eta jendearen aurrean abarkak kendu eta gare aleak atera zituen. Noiz ere egin behar dugu garia? Hostoak erortzean, udazkenean. Garia erein, uzta jaso eta ogia jantzuten. Martin Txiki mutil bizkorrari esker jaten dugu guk ere ogia.